Iepa, esan ditzen naiz eta eturri Urdioko kluba deskubritzela. Beraz, Gesan Etxegarai deitzen naiz, 18 urte ditut, Urdioko eta Lapurdikoa jaunari ban naiz, eta jauna hasi dut orain duela kasik 10 urte. Jaunan erentzat da kirol bat baino gehiago, da pixkat izateko manera bat, burua beti gogor, beti gogotsu, lagunekin, familiarekin. Hor dugu gure trainerua, beraz da barko urrekin egiten dugula gure sasoi guzia. Hau da patroiaren jauna, bestei konparatuz luzeago eta zabalago da. Jaun hori gabe ezin dugu deus egin. Zeren eta patroiak du zinez itxasua, olatua eta txikitzen. Pala hori erabiltzen du proelak bakarrik. Proela da hemen den jaunlaria. Hau da patroia laguntzeko. Barkoa biziki luzea den eta biadura gutikin fititzularazteko zaila da. Pala horiek baliatzen dugu justu guk jaun egiteko. Beraz jaunlari batek ematen du bere pala uretan eta tiratzen du bere espalda ikiberera. Eta hori du bakarrik egiteko. Pentsatu gabe. Lapurdiko talde bat sortzeko ideia sortu da 2016an. Zeren eta jakin behar da hor 2016 arte biziki zaila zen Lapurdin treneru bat ateratzea. Zeren bestaldean dira klubak badira kasik egiro. Eta Baionan badira Bizpahiru kluba ere, baina trenerurik gabe. Dena mobilan egiten dute eta hor Bixente, Xabik, nahi zuten zinez sortu finkoko talde bat. Pesagela hori da. Hor pasten ditugu neguan momentu gehienak, bai fondo egiteko, muskula hartzeko, bihotza ere hobetzeko. Gure ergo gela, beraz, hor ikusten dituzuen mobilean diren ergo guztiak. Eta gero guk pasten dugun momentu gehiena dira ergoietan. Beraz, ikusten alduzen bezala, bankua blokatzen dugu eta gauza horrek permititzen du traineruko kolpe berdina egitea. Jauna orokorrean da urri erditsuan hasten dugun sasoi bat, uda bukaera arte edo bat zuentzat jaila bukatu arte. Badira 3 etapa desberdin, beraz bada neguko prestaketa, beraz hor hainitztan egiten ditugu pesak, ergoa, uretara oso guti joten gira, gehiago bihotza eta muskulak lantzen ditugu. Bigarren partean guk deitzen duguna da pretemporada, estropada batzuk hasten dira, izaten ala batieletan, trenerietan edo treneruan. Da momentu hortan ikusten duguna ea taldea aski ongi den bai burutik eta bai fisikoki. Eta azken partea, estropaden denbora, hori da biziki laburra 2 hilabetez. Udan haste bururo estropadak dira. Manze! Manze! Oh! Zeiatzaino lanen! Oh! Bultza eta bultza! Lehen sasoi hori senioretan oraingoz biziki ongi pasten da. Senioretan hori ginoen helburu bezala hor treneru horretan jaun egitea. Pixkanaka ametxe hori ari da betetzen. Beraz bai, kontent. Jaunak ikasten gaitu bizian bakarrik gauza hainitz ez ditugula egiten. Esago dela taldean egitea. Ez dugu kirol hori egiten behartuak garelako, baizik eta gogoa dugulako. Beraz, dena bezala gogoa dugularik zerbait egitea, erresago nionen gira gorputzaren min egitera. Beraz min egiten du? Bai, min egiten du. Maite dugu, baina min egiten du. Lehen estropada ligako hasten da ekainako 24ean, hastieron, beraz motibatuak bali mazizte, etorri anio batzuk ekartzera.